aurten, nekoarekin alderatuta bintzat, egun bat gehiago ezaren gula, beraz 8 egun izango dira, bi astetan, ostegunetik igandera, bai, 16, 17, 18 eta 19an, eta 23, 24, 25 eta 26an, bai, denak noski urrian, hilabete honetan. Beti, eta ni pentsatzen dut, eta lehen urtean ere aipatzen genuen, egia esan ikusten dut, jardunaldi hauek nahiko nivel edo nahiko maila hartzen ari direla, etortzen diren taldeak eta etortzen diren distribuidorak edo horrelakoak, nahiko mai altukoak izaten dira. Beti bezala, saiatzen gara uztartzen, esango genuke genero edo desberdinak, humorezko antzerkien barrenean, noski zer esanik ez, baita ere euskeraz eta erderako emanaldiak. Adibidez, jardunaldi hauek hasteko urriaren 16an, San Pedroko udalaretoan, 8 herritan, hor Dardar Produzioak ekartzen duten gaurko menua edo antzerki hori nahiko ezaguna dena, hor biltzen dira bi aktoreak zitzu ziren. Guillermo Fresnedo eta Ane Gabarain, eta bat izute hor, interena baten inguruko historia hori dena, nahiko entzutetxua izan dena, eta pentsa hori euskerazkoari dagokionean. Gero baita ere badaude bi monologo edo etzen ditugunak, ez dira ez da ere monologoak, dira antzerkia da, baino pertsona batek bakarrik eramaten duena antzezlakaren pixu guztia. Topo Pasaiako antzerki tailerrak emanaldi oso bat eskainiko duela. Normalean agian gustatzen zen egitaragoaren egunen batean, beraiek sketch bat edo basarte bat egiten zuten bakarrik, baina honetan antzerki lan oso bat eskainiko diote herritarrei, bai. Urte guztian prestatzen duten antzezlana da, ez dakit ondo esango dudan, da magno, muño imaginatu, ondo esan deten, ose imaginatu, muño, hemen idazita ikusten duzu, eta tira. Un corazón de madre, deitzen da antzezlana, eta urte guztian zehar, tailer horretan prestatu dutena, bintzat, basaitarrei eskaintzeko aukera hori daukate antzerki tailerrekoek, ez eta hori ere esanguratsua da. Urte guztian egiten dute lana, plazaratu ahal izateko aukera hori izatea.